Armagabetzearen liburua aurtengo liburua izango da, eta ez bakarrik hori baizik eta jasotzen duelako azken 7-8 urtetako gatazkaren alde ez ezagunak, nik esango nuke urte hauetako libururik garrantzitsuenetarikoa izango dela ulertzeko eta erakundeak eramandako armagabetzaren prozesua. Ez hori bakarrik baizik eta ulertzeko testu ingurua eta sektore ezberdinetako eta eragile ezberdinetako mugimenduak. Lan korala da, osea, nik sinatu egin dut liburua, baina eta idatzi egin dut, baina egia da horren atzean izugarrizko lana dago eta kolaboratzaile asko dago, lan itzela, kontrastatzeko bai albisteak, bai testigantzak, eta bar, horregatik nik usten dut asko merezi duela ulertzeko, aipatu dudan bezala, ulertzeko azken urtetako eta erakundearen armagabetzearen prozesua, burutako prozesua. Desarme Euskal Bidea liburua obra sakon bada, obra mamitsu bada, eta azken batean ba, gertakari historiko bat sakonki eta zabal kontatu eta aztertzen duena. Esan daiteke gainera ez dela bakarrik une jakin hori kontatzen baizik eta prozesu osoa. Emandako prozesu eta ziklo aldaketa horren testigantza eta irakurketa bat ematen du, eta zentzu horretan esan daiteke obra mardula dela. Hiru enpresen artean egindako liburu bat da eta kontatzen duen ekimena borondate askoren batasuna den bezala ahalegin honek ere badu horretatik, ez? Sinergiak biltzetik eta elkar laguntzetik. Nik uste dut jendea harritu egingo dela irakurritakoan. Liburu honek meritua dauka eta da hiru hizkuntzetan editatua izan dela, frantsesez, euskaraz eta espainolez. Batez ere Ipar Euskal Herrian gai honek garrantzia handia ukan duelako, Lusoko eta gertakariek eta desarmeak interes handia sortu du, beraz garrantzitsua zen Ipar Euskal Herriko jendeak eta Euskal Herri osoko herritarrek gertakari horren berri ukan dezaten sakonki.